Bueno, kaixo Garazi, mila esker gurekin izateagatik. Okerez banago zu, Txatxarrak idazketa talde feministaren dinamizatzailea zara, ezta? Baina zer da talde hau? Bueno, da talde bat sortu duguna aurten. Hori jendeak idatziz jolasteko, gozatzeko eta pixka bat disfrutatzeko espazio bat izan dadin, ikuspegi feministatik egiten dugu dana, egiten dugun guztia talde honetan, horregatik dauka izen hori, jendeak argi eukitzeko, ona badator, hortik egingo dugula guztia. Eta zergatik Txatxarrak izena, zer esan nahi du? Talde hau sortu dugu Egizu Euskara Elkartetik, Getxoko Euskara Elkartetik, eta bertako kide batek kontatu zigun bere etxean berba hori erabiltzen zela zerbaitek garrantzirik ez zuenean, edo trasto bezala, sorgin bezala, eta iruditu zitzaigun hemengo hitza izan da, eta esan nahi hori izan da proposa zela gure taldearentzako, ez dugu nahi idatzi gauza solemnei buruz edo bazterreko gauza horiek ekarri nahi ditu gurera, edo hori, sentitzen ditugun eta batzuetan garrantzirik ematen ez zaien gauza horiei buruz. Eta zergatik erabaki zenuten talde hau sortzea? Badago beste idazketa talde bat, dena idazalen txokoa, baina ez daukana etiketa hau edo. Eta iruditzen zitzaigun, edo gogoak genituen beste talde bat sortzeko, eta argi usteko, landuko genituen testuak, gaiak, taldean egingo genuen edo zer gauza, detaile txikienetik, ikuspegi honetatik egingo zela. Aipatzen ari gara idazketa talde bat zaretela, baina zer egiten duzue? Normalean izaten dira jolasak, baina beti idazketarekin lotuak, eta ez izatea zerotik hastea edo herri zuriaren aurrean, ez dakit zer egingo dudan, pixka bat pizteko eta laguntzeko. Azkenean etortzen den jendea ez da idazlea edo agian askorentzat lehenengo aldia da idazten duten. Orduan da hori euren gorputzan ditugun gauza kanalizatzeko edo ateratzeko bideak bilatzea jokoaren bidez. Nork parte hartu dezake talde honetan? Talde mistoa da, baina egia da gehienak emakumeak direla. Gaude momentuz 15 inguru taldean. Hala ere oraindik zabalik dago eta ari da jende gehiago galdetzen, eta nahi duen edonorentzat, ez dago lan mugarik edo, gauza bakarra hori, gure oinarria zein den eta zelan egiten dugun. Eta batek taldera batu nahiko balu, zer egin beharko luke? Egizu.eus web horrian badago informazio guztia bertara idatzita, eta hemen agertzen den telefono honetara ere deituta edo idatzita. Garazi, mila esker gurekin izateagatik eta mila esker egiten duzun lan zoragarriarengatik. Zuri etortzagatik.